da kooperatiba elkarteko kide, eskide. Eta azteko, aurkeztuko pizkari da zer da. Dira sortuzan modu berezi baten. Durangoko Bilbao elkartea, ez dakit ezagutzen duzuen, entzun bedeko zuen. Euskara bultzatzeko elkarte normaloa da, baina oso bide bereziz duen dau, zerbintzuek eskaintzen da esan proiektu martxan jarri da bezala. Eta beste batzuen artean, jarri da martxan Durangoko udaleko euskara zerbitzua, jarri da martxan Durangoko plateko, Gertzopia, hainbat proiektu martxan jarri da helburu jakin batekin euskaraz funtzionatuko daben proiektuek bere jardunien, egunerokotasunien euskari defendituko da bienak, baina ez euskari defenditzen da bielako helburu ez da izan euskari defenditzea, baizik eta zerbitzu hon bat eskaini, euskaraz funtzionatut eta kalidade maila ariketa duenekin. Hortik sortzen da gida. Alde batetik, Durangaldeko komunikazio duen esperientzien jentia batzen da, eta beste alde batetik, berbalon berak, bere sobreratik euken itzulpen zerbitzu doainezko dendarizentzako eta batzen da eta sortzen da kooperatiba honetan bazkiderien pertsonan gaitasunek ikusite horren aurreko enpresa da. Orduen sortu zanien lau bat kidek sortu abien, lau bat kide ziren eramitea dienak, gaur egun 10 pertsona doz plantillan eta beste 15 bat kolaboratzaileek lan egiten dugu. Ikusi darako, apurke arlo honek garrantzi gehiago hartzen dabela, euskeraz eskaintzen diren zerbitzuek demanda bakoitzen eta handixo edukiela, eta gure presioak indabena da, pixkat azten eta azten aurkezpena behin komunikazioa buruzko azalpen laburtxo bat emango leke. Oso argi dugu, eta gure izenien eta gure jardunien oso beti alketzen dugu kontu da. Komunikazioa erala azkenean guretan zein gure barik existitzen den tresna, baliabide bat beti dagoena. Baina edozein ekintzatan, gorbean bizidan hartzain batek komunikabiten dau gutxi edo asko. Normalen ez dago antolatzen bere komunikazioa, ez da, baina komunikabiten dau. Komunikabiten dau bere gaztai saltzeko, komunikabiten dau bere bilotzak saltzeko. Existido egiten da. Gure moduko enpresak egiten dagoen da azkenean komunikazioa hori ahalik eta efektiboena eta helburuei ahalik eta lotuena egokia. Eta azpimarratu duen komunikazioa, azken baten aikatu behar duen komunikapleku guztietan egin da. Ni hona etortzen manaz, publiko txapa magistral bat zatzen, ulertuko zuen azalpen guzti horren zehozer, baina ulertuko zuen bai, indirektamente, jasoko duzuen mesue izango da. Tipo honek asko daki, edo tipo txapero da, edo tipo hau asko daki zela transmitidu gure da, ni hona baldin manator eta isilik eratzen manaz, komuniketan egon gonaz, edo zuekin azarren adela, edo zuekin kortabekin azela, eta ez dakiala zer esan, edo bilduna dela onda norbaitek eta ez dakiala zer konta. Beti komuniketan da, nahiz lehizik. Eta hori da, azkenen gurtietan, enpresagintzan emondan aldaketako bat. Innovazioa eta kooperazioa eta delmondie, baina komunikazioen arloan ikustaut enpresagintzan emondan aldaketa ikeragarri badala. Hor txulartien Euskal Herrizen egin da produktuek ondo produzidu, produktu gano askoen, eta gero salduko da. Eta komertziala jarriko saltzen eta salduko da. Gaur egun konturatzen ari gara, eta barruitzen gehiago, ze txinuek eta ezagutzen dagoen eragina industrian ikeragarrizera, konturatzen ga gure produktuek eta gure enpresi saltzen espadugu, erakusten espadugu, demostretan espadugu hona garen da, gure produktuek kalidade deukila, eta bigarren maila baten geratu ginkela, ze txinuek erdi presizioen edo laurden baten saltzen da bez, produktu martinek, komisio diken da bezen. Komunikazioa da azken baten danok batzen gaituen edo sartutzen gaituen tresnatako bat eta gure enpresi horretara deneketan.
ez dut ekarrik PowerPointeko presentazioan uste doalako gure enpresi onduen aurkezten duena da egiten dabezan lanak. Erakutzeko zen lan egiten dabezan, ze arlo nagusi ikutzen dabezan eta gero galdera dira. Hau mezu hau da, gauza berezi bat, lokal aldaketa bat eukin duguleko, horri izan kasurik. Hor dauz, menu horretan dauz, bidaren bi lan arlo nagusizik edo. Bata da, diseinua, komunikazioen barruan sartzen dana, eta beste itzulpenak. Itzulpenen kasuen, harineko aurkezpenien, ez dakit egon zeien, azaldu dabe, ze programakin, softwareakin funtzionetan dabien, ze kalitate sistema funtzionetan da. Orokorrien itzulpen enpresak eskaintzen dugun zerbitzu da itzulpenak egitea, jentien artien komunikazioa erresteko, eta oin momentuen eskaintzen dugun eta garantizetan dugun da itzulpen hori ondo ikin dela, erraizago ikin dela lehen baino, ze programa informatiko oso nara oso hori bideratzen darienak, eta bat ez kalidadi, zein izen die urte askotan erderatik euskararako itzulpenak kalidade, hainek eta bat egin dagoek eta izen die urte askotan, eta gaur egon exigentzia maila altu edau, eta kalidade sistema oso zehatzak funtzionetan dugu. Itzulpenain, pertsona batek, alik eta pertsona gutxienak egin, koherentzia mantendu alizeteko, eta gero, itzulpenain eta gero, zuzenketa kontrol sistema bat aplikatzen dugu, itzulpena gara da zein egin daiken. Baina itzulpenetatik aparte, eta azken guzturan demanda handize sortzen daren kontu bat da, mezuek, esloganak, esaldi konkretuek, testu oso definiduek itzultzen hartzen gabiz, itzuli ez da berriak egokitzen hartu dugu bizkat izena ero. Guk egiten dugunera mezu konkretu bat hartu, aztertu nondi datorren, zertarako da, nola hartzaile, zer buruko egiten den, eta eslogan konkretu hori euskeraz egin, ez euskerara itzuli. Hori itzulpenen arluen. Eta diseinuen arluen, lehen komentu duena, azkenean komunikazioa oso garrantzizkoa da, komunikabinen dugu beti, gure jaskera komuniketan da, gure kotxi komuniketan da, gure etxi komuniketan da, eta gure egoteko modue komuniketan da. Enpresak derrigortute dauz, irudiz ezaintzera, enpresak derrigortute dauz, bere urteko memorizia iken danean, fotokopiak ginen biharri pizkatxukuna behitera, eta horretan deku berezizea. Batetik, enpresa, proiektu, kanpaina baten eslogana sortzen dugu. Eslogan horrek batzen daudelako azkenien kanpainaren edo dalakoaren iparra batzen daudelako. Eslogan horretatik sortzen da irudi bat, eta irudi horrek, irudi bakar horrek, identifikatzen da proiektu kanpaina edo dena dela. Logotipo esutzen dugu, eta logotipoen oskien dator, logotipo eskun dator zain bat adibide, denetariko edaz, baina egiz edan, euskeraz funtzionetan dauen enpresa batek, gure langile tamek euskaldunak die, edo euskalduntzeko bidien dauz. Zilan, euskaran funtzionetan dugun, azkenean gure bezero gehienak euskeraz funtzionete eskatzen dagoenak. Azkenengo hilikorrikak edo laurek antolatu duguz, prensa de kanpaini antolatu dugu, edo ibialdizek hiru antolatu duguz, urrengo dugu antolatzen. Azkenean, sortzen da hor lotura, honek euskeraz funtzionetan da bien, akatsik ez da bide egiten, gauza basikoetan, eta logotipoen, sorturikoen, sorturi erdana da erakundearen nortasune, baina ez bakarrik logotipo baten. Fatxada horretan egurra egotie, ala burdin egotie, ala arreiz egotie, transmititzen dauz sensazio ezberdinek. Guk prokuretzen dugu egurra egon bidala, erotasune akogedoria izeteko, lokala hundi, exagera hundi bat dalako hau,
antzoki bat. Eta gero konpensatzen dugu metalesko logotipo bataz, elegantzize eta pintasune edo emoteko kasko honetan. Beste kasu batzutan, hau da dekorazioen dekorazio bat egiten duen enpresa bat, eta honi egiten zakona da, elegantzize, baina horrekie ondo antolatuta dauela, ordenago dela, irakurte erresa dela, transmititzen da esan baloriek pizkarizik idie, erak saltzen da den, edo berak defenditzen da benen araberaz. Hau inmobiliaria bada, inmobiliaria baina bilizo, proiektu urbanistikoek martxan jartzen da bezan enpresa bada, eta bere kezka nagusize, gu gara etorre zen egiten zen, gu proiektu urbanistikoek egiten dugu eta sarritzen, proiektu urbanistikoek lotzen die destrukzioaz, kontaminazioaz, baserriz potatiaz, kamioa eikiaz eta berdetipe bat apurtzeaz, eta gure dugu hori kontrastatzen, horren kontra eki. Sortzen den irudize eta sortzen den logotipoek eta sortzen den mesue. Transmitidu diardana, kasu horretan da, naturarekin aurreka bat mantenduko dauela proiektu honek, zainduko dauela naturarekin kontu guztizek, eta azkenien da, ikusi zeak atzetzen daiken edo ze kontrakotasun ezun daiken enpresa edo proiektu horrek eta topau konponbidea irudizaz eta ez da honetan akonpontzen. Gero benetan jardunek erakustiko dago benetan hau dan edo estan, ez da, jardunek, baina behintzen irudiz erakunde nortasunetik aparte, kanpaina antolatzen dugu. Danetarikoek, lehen komentu dagoen, gure enpresara etortzen da batez behentie euskeraz funtzionatuko dala ziurtatzen dugule dakizena, ez da. Baina edozein kanpaina, edozein euskarri dala medio sortzen dugu. Guri izatuzko bertozaren elkarte, izatuzko txapelketan antolatu dugu. Baina aurten txapelketan edukin bidau berezitasunek, eukin bidaz. Bata, komunikazioen indartuen bida. Teknologiza barrezekin harreman eukin bida. Jente gazti urbitzeko helburu edo. Moten da, helburu konkreto batzuk eta guk sortzen dugu zen. Bai euskarri, bai mezu eta bai irudizikin lortu bierdu, en teoria, eta lortzen, lortu bierdu, en teoria, jentie motibetie helburuen alde jartien. Eta hemen adibidez, bombilla gigante hori sortu ingenuen. 12 metro bide 6 deukoz bombilla horrek, ezkenin teknologizie, pizkat barriz izetie, inodori izetie eta gure zen horretu eta pantalla bat, lagunako pantalla bat, baina 12 bide 6 sortu dugun bereziki horretara. Hemen egotik, hainbat euskarri, bombilla horren montajien, eta gero grabazioa egiten dau, horretara egiten duen enpresa batek, baina grabazio horren erabilerie gurekin kontutzen erpile da. Segun zelan grabetan dauen, ze irudik jasoten da bezan eta ze montaje egiten dauen, hori transmitituko da. Eta guk hor nonduen jartzen gara, eta hori ez, hori bai. Zainizue irudize teknologiziena, edo zainizue jenti hartzen duzuenien, bizue jente gaztia gondi dala hori jartian, eta ez jente nagusizia bakarrik. Eta da, ela sindikatuen antolatutako kongresu bat, eta etortzen txako zelakuek, eta da mundu mailako kongresu bat da. Gerrako kasetarizen kongresu. Eta esaten da, bueno, transmitidu bida, ingerra. Gerrako kasetarizek bizimodu berezize dala zelan baiten transmitidu bida. Elean dizien bida, euskaldu nahi zen bat. Eta irudiko hor bat topau, mezu irakurtzarreza eta oso jente ezberdinen, Europatik jente asko sindikatu ezberdin eta jente asko etortzen, eta jente guzti horren irudizen edo percepzioe izan bizan
lehantie, baina konsultie, azken baten hilak nahi abezan egurek ziren, gogortasuna adierazkie mesu. Korrika... Eso es lo que tenés que preguntar. Hay que korrika honetan, helburu esan, euskerie danoi esker bisiko dala transmititzien, eta mesue horren araberako etoko izan. Guri aekako ekartu zuez, bost dina lauen idatzitako helburuen plantamentu bat, eta bukortik mesu bat etoko edu. Eta mezu hori izen bida, euskal herritar ezberdinek euskaraen aldeko jarrariek biztekuen. Bueno, zein da, ni ere bai. Nik ere prest nago aportatzeko, ni ere prest nago horrekan parte hartzeko, ni ere eta horren arabera sortzen bi euskarrik. Bueno, papeleria, publizitate kartelak, kamisetak, pina, tarjeta, bueno. Kampainetatik aparte, bai irakumen hortasuna etxerako duen, bai edozein proiektoren harrimuteko duen, argitalpenak eitzen atikie, lanetarikoek, dago ekarri dut. Hori da produktu bat, geuk asmautakue, geuk diseinutakue, geuk makerotakue, geuk itzulitakue, publizitate geuk kontratutakue. Azken baten da, transmititze gure dugu, Arabako Errioxara joan aldala kasietan, arau eraten. Gure ginen transmititze, ez da lafunge bakarrik arra beratzen. Beste gauza askotan zuen lehizketa. Dauden hor dauz, ruta batzuk, bizikletan, oinez, deiteko. Eta gida itxuri eroko. Gero gida hori korreok erosiuzko, ikusiko zuen mantxetan korreo etzen dela. Korreo berosean bere promozio moduen erabitieko, segur distribuzinak egin ezteko. Baina, argitalpenetan be, transmitidu leike elegantzite, garbitasune, irakurterreza izen leike, toskaia izen leike, dare. Oso, geuza kuriosuek, ez dugu jakin geuze apartautan sartu eta bestelanetan sartu dut, danetarikoak edo kampaina bat behartioa ikastetxina izan daike, edo izan daike Durango udalak antolatzen daben Euskal Asearen promozio guztire, izan daike Bermeoko udalak etaratako kampaina bat, konservera egin jaren dutze dekira, duen mesue triptikoen bidez egin herrian latak inen izan, lata hori sortu egin genuen eta banatzen izan, benetan, bitziko bat. Edo jokuek, bertzozainan elkartiek, ez dakiz erandan, joku hau milioia topizetan jokua, ez da izan dena bezena originalak. Trivialen antzerakoa, baina bertzuekin, eta hor osatzen da solamena. Solamena eukingo abian, seguramente diseinetarako orduen konteniduen, baina guetzako solamena absolutu da. Trivial bat sortziek bertzuekin, eta amaitzeko, internet
internet bidezko teknologiak erabiltzen, bideoek, agenda USB-en sartutako agendak edo orduen barruan amaitu dara. Bera entzan dire. 5 minutu daka baterak izan gara egazuen, erarik bat imala eta bestelan aldezu jarraitzen du. Momentxuan. Nik egin behar, azkimarratzearen gaur egun gure enpresa oso berezile da, bior bada dana gaielako euskaldunak eta euskararen mundutik edo gatozilako, baina gaur egun badau komunikazioen, itzulpen modue, edozen kanpaina antolatzeko modue euskara utzien sortutako lemakin, euskaraz lan egin ametiaz, badau. Gaur egun kezkarik egin behar. Harik ez bada, maitzea gorka marrotabaren itzaldia. Eskerrik asko, hortzagatik.